Egunon. Egunon. Zer, nora? Lehendakaritza. Kaixo, Miren Gorrotxategi naiz, Elkarrekin Podemosekoa. Badugu Euskadi Ezkertiar bat egiteko programa. Beraz, minutu batean aldetuan neurro guztiak esaten saiatuko naiz. Goazen. Osakidetzan privatizatutako zerbitzuak berreskuratuko ditugu, ala nola, proba diagnostikoak, ambulantziak, sokaldeak, garbiketa, eta zerbitzuak zabalduko ditugu, dentista, optika, fisioterapia, osasun mentala, podologoa edo logopeda. Esatuko txibizta legea aplikatuko dugu alokairon prezioak jaisteko, sostapen publiko guztiak alokairu sozialekoak izan duera, funtz putrei etxibiztak erostea direkatuko diegu. Hezkuntza lege berri bat egingo dugu eskola publiko sistemaren ardatza izateko. Segregazioaren aurka borrokatzeko estrategia bat zabalduko dugu, onarpen eta hezkuntza itunen dekretuak aldatuz. Energia enpresa publiko bat sortuko dugu burujabetza berreskuratzeko eta oligopoliarekin amaitzeko. Debekatu egingo dugu administrazioak ikuskizunak finantzatzen animalien sufrimentua dagoenean. Hala nola, zezenketak. Zaintza zerbitzuak publikatuko ditugu, adibidez adinentzako egoitzak edo etxe-etxeko arreta kudeketa publiko zuzena bermatuz. Soldata arrakalarekin amaitzeko prekarietatearen aurkako plan bat egingo dugu. Zebat mailara arte euskararen doakotasuna bermatuko dugu. Euskaltegietan ordutegi malgutasuneko politikekin kontziliazio bultzatuko dugu. Bueno, onaino iritsi naiz, gure programan beste neurri asko daude. Euskadi Ezkertiar bat egiteko programa bat. Eskuina gure zerbitzu publikoak hautzen joan den urte askoren ondoren. Eta programa baten gauzarek garrantzitsuena. Gu ausartu egingo garela hori gauzatzen.